Gabon guztioi, aprobetxatuko dut audientzia pikoa daukagula orain, 3 ikusle daude konektatuta, eta uste dut horietako bat ni naizela, aprobetxatuko dute audientzia piko hori, egunotan danok zain egon garen zozketa mundial hori egiteko. Badakizue Casiok emandako 2 kalkulagailu zozketatuko ditugula gaur, ClassWiz serieko F82 modeloko kalkulagailu bat, eta F999 bat modeloko beste bat, eta parte hartzaileak izango zaretela, aste honetan, teknopataren txokoan, ClassWiz kalkulagailu horien inguruan zabalik egon den zer horretan, galdetegi horretan parte hartu duzuen guztiok. Guztiok edo iaia gehienok. Egia zan, arau zehat zamarrak eta jarri nizkizuen zozketan parte hartzeko, baina ikusi dut jendea nahiko despistatuta ibili dela, eta manga zabalarekin edo jokatzea pentsatu dut. Horatzetik ikusiko duzu etarteka zur, nire txakur txiki erraldoia, seguramente hurbilduko da momenturen baten ona agurrezatera, baina, zuzenekoan gauzak. Esperimentuak egiten nabil Hangout zuzenean sistemarekin, ikusteko zer moduz da bilen erretransmisioetarako eta ikusi nahi dut zer moduz joaten dan YouTubeen dagoeneko grabatuta dagoen bideo bat konpartitzeko. Orduan, gaur arratsaldean lagun batek gomendatu didan bideoklip bat erabiliko dut esperimentua egiteko, konpartituko zuekin, ia zer moduz ikusten dan, eta bideoklipa ikusi ostean egingo dugu zozketa, bai? Bideoklipa Kaukorikura taldearen biologia, geologia. Ia lortzen duen ikustea. Esango nuke zuek ez duzuela ezer ikusten, ez da? Fijatzen naiz, eta neure burua ikusten nahi naiz hor pantailan, beraz, bideoaren hau utziko dugu beste momentu baterako. Zozketarekin joango gara zuzenean ikusita arazo teknikoak edo jakintasun teknikoak bentsat ez didala egiten egin nahi duena usten. Beste gauza konpartitu nahi duzuekin uste dut hori bai ikusiko duzuela, eta da parte hartzaileen zerrenda, teorian orain ikusi beharko zenukete, pantaila honetan, taula honetan daude, berez, zozketan sartuko zareten, 32 lagunen izenak. Izenak edo Twitterreko erabiltzaile izenak. Ikusten duzue, 20 ikasgela, Agara, Aitor Ogiza, Albafatu, Anaiz Ni, Arrate Illaro, Aurreta Goiena, Beurgel, Barberenea, Bikalebar, Bontxi, Desplazatua, Perez Palencia, Galaipa, Gaur da Bihar, Ibus Gem, Iker Bosteme, Inigo Donosti, Josulin, ez dakit nola esan bardan, Makilla Kizki, Mikel Axeri, Mertxe Navar, Naia eta Ezina, Ogaxoa, Ojausoro, Odriozola, Peiomik, Ritxioka, Txargain, Txopi, Xenekan eta Zital. Berez, suposatzen zen parte hartzeko egin barretzen dutela 2 gauza. Bat zan,
galdetegia erantzun, eta beste bat zan galdetegi horren emaitza konpartitu klaswizosketa traolarekin. Bueno, nahiko despistauta ibili zarete, ibili gara da, azteko eta behin galdetegiak lehenengo gunetan ez zuen funtzionatu behar zuen moduan, gero arazoak zeuden traola eskuz sartzeko, orduan, ibili nahizen egiten da, eskuz begiratu gitxi gora bera zeintzuk izan zareten galdetegian sartu eta partekatu egin dozuenok, eta berez, hor zaudete, bintzat ikusaituan guztiak. Erreklamazio txiki bat edo beste eukin dut gaur egunean zehar, eta osatu dut zerrenda reklamazio horietan jasotako datuekin, eta hauek dira, hauek zarete, zozketan sartuko zaretenak. Ikusten duzuen moduan, eta arauetan edo jartzen duen moduan, bakoitzako kezue zenbaki bat bakarrik parte hartzeagatik, eta gero lortu duzuen emaitzaren araberako beste zenbaki batzuk, ezta? Kasu honetan, 20 ikasgelak adibidez, bi erantzun egin zituen zuzen, eta orduan dauka zenbaki bat parte hartzagatik, eta beste bi zenbaki, bat erantzun zuzen bakoitzeko, ezta? Orduan, hauek dira zenbakiak ikusten duzuen moduan, 32 parte hartzaile zaudete, eta zenbakiak berriz, lehenengoa da bat, noski, eta azkena 134. Beste batzuetan bezala, zenbakiak ateratzeko random ORG webgunera joko dut, momentutxo bat, ia martxan jartzen dudan, aberaz matzen duten pantailan jartzen, ze horreko batean akordatzen naiz tongo akusazioak izan dituela, zenbakiak ez zirelako pantailan ikusten, orain ikusi beharko lirateke. Ia bai, hemen dago random ORG webgune hori, bi zenbaki aterako ditugu, batetik, batetik 134, eta ateratzen diren bi zenbakiak izango dira bi kalkulagailuen irabazleak. Orduan, minimoa bat, liatu egiten naizela, minimoa bat, maksimoa 134, dakizuenez, webgune honek egiten duena da, ausazko zenbakiak atera, zuke norberak emandako bi zenbaki horien artekoak, ezta? Orduan, baterako dugu lehenengo zenbakia, eta lehenengo zenbaki hori izango da bi kalkulagailu hauetan oinarrizkoena edo eramango duena, da FX 82 modeloko kalkulagailua eramango duena. Esan behar da, bietan oinarrizkoena da, baina oso kalkulagailu txuloak dira biak ala biak, eta niri behintzat, bere momentuan errepasuko bideoan edo esan nuen moduan, izugarrizko puntazoa iruditzen zait, euskera zeukin alizatea olako tresnak, ez da, kalkulagailu zientifikoak. Besterik gabe, aterako dugu lehenengo zenbakia, esan bezala hemen dago minimoa dela bat, txikiena bat, handiena 134, eskatuko dio makinari ausazko zenbaki emoteko, eta 87 eman digu. 87, guazen zerrendara, ian hori dagokion, hemen dago, eta 87 dagokio agara Twitter erabiltzaileari, oina zaitatorriko izena, naiz eta badakidan berakin hitz egin dudala behin baino gehiagotan, hemen apuntoko dut, zorionak agara, zuretzat F82 SPX2 /Iberia kalkulagailua, eta ez galdu esperantza, zeo dino geratzen da beste bat, gainera bigarrena da bederatzi bat seriekoa, dala apur bat bestea baino potenteagoa, besteak beste honek zeukan, hau da blogeko bideoan agertzen dana, honek dauka kalkulu horriak eta olakoak kalkulagailuan bertan egiteko aukera. Guazen random ORG-era berriz, ia sorteak edo zeini ematen dion bigarren kalkulagailu hau. Esan behar dut bai, oso flipautan nagoela, eta, esango duzue,
igual, zera, apurba saldu egin noten naizen edo, baina eske egia da, Kasioko jendeak oso ondo tratatu nahu movida honetan guztian, flipa egin nuen galdetu nienean, bidali nien e-mail bat, azaltzeko apurba zer zan euskarazko kalkulagailuen kontu hori, eta bueno, kasi eskatu gabe, bidali zizkidaten kalkulagailuak, tipo bat bidali zidaten etxera, nirekin hitz egiteko ondo azaltzeko aurrez aurre nola gabiltzan eta bar, oso rollo ona eurekin, egia esan oso harrituta nago. Bueno, guazen bigarren zenbakiaren bila bai, lehen bezala, zenbaki txikiena bat, zenbaki handiena 124, eskatuko diogu makinari hausasko zenbakia sortzeko, eta 111 da oraingo honetan, itxaron, apunta egingo dut, 111 da oraingo honetan irabazle atera dana, oazen ikustera, zeini dagokion 111 zenbaki hori. Bueno, 111 zenbakia ere agararena da, orduan gauza bat egingo dugu. Nola agarak ez dituen beharko bi kalkulagailuak, errepikatu egingo dugu bigarren tirada hau, irabazle ezberdin egoteko, bale? Badakit asko, batez ere agara ez dela oso konforme egongo, baina aurrekoan esaten nizuen moduan, zozketa hau ez da demokratikoa, eta arauan jartzen ditut, eta zait ondori ditzen saribiak pertsona berari emotea. Sentitzen dut agara, parkatu, baina hirugarren tirada bat egingo dugu. Beti gartatu behar zait olako gauza raron bat zozketa hauetan. En fin, berriz goiaz random ORG-ra, orain ez dan 127 ateratzen. Minimoa bat, maximoa 124, sortu, ia zezemak ematen digun, 85. Ia oraingo honetan beste erabiltzaile bat dan, eta ez dan berriz agara. 80, zer esan dugu? 85. Zen behiratzera. 85 F. Pérez Palentziari dagokio, eta, berarekin jarriko naiz, barkatu. Uste dut ez duzuela ikusi ondo, berarekin jarriko naiz kontaktuan, biekin gogoratu biok izan behar duzuela nire jarraitzaile, mezu zuzen bat jaso alizateko, eta, horiek zarete sortedunak oraingo zozketa honetan. Batetik agara erabiltzailea, Twitter erabiltzailea, eta bestetik F. Pérez Palencia erabiltzailea. Zorionak bioi, mila esker beti bezala parte hartu duzuen guztioi, ez dakizu eze ondo pasatzen duan zuek honelako jokoekin torturatzen, eta saiatuko naiz beste enpresaren batekin hitz egiten ia laster lortzen ditudan beste zer batzuk, beste sari batzuk, beste zozketa bat egiteko, eta bestela crowd zozketa aurrekoan bezala eskotera egingo dugu sari batzuk erosi. Esan dakoa, mila esker guztioi parte hartzeagatik, mila esker kasi hori oso ondo portatu dalako, bat, euskaraz jartzeagatik kalkulagailuak, eta bi, zozketarako ale hauek bidaltzeagatik, eta agara eta F. Pérez Palentzioni, zorionak, eta laster jarriko nazuekin kontaktuan, datuak eskatu, eta sariak bidaltzeko, bale? Venga, ondo ibili, eskerrik asko berriz, Gabon!